baina, bueno, hori, Euskal Etxean, Parisen, han, bertan inguruko, han, Euskaldunek ibiliko ziren, da asko gerratik iesie jundakoek, elorrisokorik edo ezaunik edo suertau jatzunan elorrisokoik ez azpeitikuak, orduen lagunan inean azpeitikuak, oinatikuak. Mundu ziarri bilizari ginen, edo baitxe Katalunian, Bartzelonan edo, herritxarrek ez jatzu suertau. Bai, guk ni Washingtonen lagunan nituen Euskalduna. Bai. Baina herrikoak? Elorrisokoak ez. Zeintzuk urte izen duzen? Elorrisokoak ziren guk ematen gindula. Batzuk naizen jun eta ematen ginduzen. Zeintzuk urteetan egon ziren Ameriketan? 1957, 1958. A ver, ni jun itzan el 55 izango zen. 55. Gero, nik bakarra, presidentia bakarra ertentzuna da Kennedy. John Kennedy. Horixe da, nik esautu nun. Orduan gerra hotza, gerra fria. Bai. Rusia eta Kubako krisia. Bai, orduen hemen eguen ni, baina ertentzun nien, berak presidente ertentzun nien, da han txesu bilen onzan nien, da orduen egon itzan. Hori, la guerra fria eta hori, Kubakua eta hori, ja, etorri nintzen. Bueno, gero urte bi egon nintzen hemen da berriz gun nintzen, ezin nintzen, etzi hemen ezin duen, etzi. Batien Donostiara juten nintzen bestien, txiki ikusten nuen, txiki.